Urrengoa izan zen, bazen ikustera nik dudan ikergai hau nola landu den. Gure esparruan, gure esparruaren ondoko zientzia disiplinatan, eta euskarari dagokionez ere zerara izan denez. Eta lehendabiziko gauza harrapatu nuen izan zen, hizkuntza gutxituen jarraipenaren gainean nolabaiteko paradoxa bat dugula. Eta paradoxa hori agertu da gaur hemen hitzaldi batzuetan. Alde batetik, adostasun osoa dago erratian hizkuntzen bizitza mintzairen transmisioan oinarritzen dela. Hau da, belaunaldi berriak hiztun bilakatzeko prozesu hori dagoela edozein hizkuntzaren bizitzaren atzean. Alde horretatik, ibizkide dira autore guztiak, baina bertze alde batetik ikusten dugu ikerketa mailan adibidez, ikerketa lerro berariazkorik ez dela garatu gertakari hau aztertzeko. Soziolinguistika bere ikerketa arlo beretzat hartu. Gaur egun ez dugu ikerketa eredurik horri heltzeko. Ikerketa esparruaz landa ere, hizkuntza politikan edo hizkuntza plangintzaren alorrean ere, berriki hartio ez diogu heldu bereziki gaiari hemen bederen, euskal soziolinguistikan. Orduan hori da paradoxa, dugun paradoxa. Ze garrantzizkoa den eta aldiz ze guti joratua eta ze zailtasun ditugun inore eskuartzeko esparru honetan. Hizkuntza gutxituen jarraipena, hau da, hizkuntza guztien bizitzen atzean dago azken batean hiztun bilakatzeko prozesua. Normalean txikitan jendeak ikasten du hizkuntza, aurrek ikasten dute bere inguruan solasten den hizkuntza eta ikasten dute familian, kanpoan, harremanetan, komunitatean, ez? Hori hainbertze hizkuntza ganetako aski bermatuta, aski normal, aski naturala den gertakaria, bertze hainbat hizkuntzaren dako aldiz biziki nolabait kaskailuta edo arriskupean dagoen, edo bermatuta ez dagoen prozesua da. Hau da, gurea bezalako hizkuntzen kasua zaren naiz. Hau da, hiztun taldeak ezin du bermatu bere hau guztie, bere belaunaldi berri osoak hiztun bilakatzeko prozesua. Ezin du hori bermatu, hori da gure kasua. Eta gure kasua izan da azkeneko hamarkadetan, bai? Eta hortan, ezin bermatzea horretan haunitz alderdi daude, haunitz eragingarri daude. Familia, hezkuntza sistema, gizarte bizitza, edabideak, hori dana, ez? Orduan, nire kezka arlo horretan kokatu dut. Hizkuntza atxikitze eta ordezkatze, edo Fishmanek 1974an izendatu zuen language maintenance horretan, ez? Hizkuntza atxikitze eta ordezkatze prozesuak lantzen dituzten ikerlarien ikertzaileen munduan, ez? Ikerketa arlo horretan, eta zein da egoera? Hizkuntzaren belauneko jarraipenari nola begiratu zaio, nola heldu zaio aztertzeko. Batez ere, bi ikermuelde izan dira nagusi. Alde batetik, oinarri soziologikoa izan duten lanak, normalean kuantitatiboak, makroak, inkesta eskala handikoak, edo zensuak eta roldak, eta gaur hemen izan ditugu tankera horretako lanak, eta soziolinguistika eskarruan ezagunako ezaguna diren egile honitzek tankera horretako lanak egin zituzten, nolabaiteko argazki zabalak panoramikoak emate dituztenan, hor batzuk aipatu dazkizu. Ferguson, Fishman, Jones eta bertze batzuk. Bertzalde batetik,
bada bertze ikermolde bat, bertze hurbilkera bat hizkuntza gutxituen jarraipen gertakari honetara. Eta ikermolde antropologikoa da. Mikro mailako lanak, komunitate txikietan egiten direnak, normalen ikertzaileak emate ditu bolada luziak hor ikertzen, lagina izaten dira handizere txikiagoak, lanak izaten dira sakunagoak, lan kualitatiboak dira. Hau da, normalean ez zenbakia baizik eta zergatik nola horako galderei erantzutera zuzendutako lanak izaten dira, eta hemen baditugu hizkuntza gutxituen arloan paradigmatikoa direna, eta dira Susan Nancy Dorianena, ez? Eta ikermolde antropologikoaren barnean kokatuko nuke nire ikerketarako oso baliogarria izan zaidan ikerketa arloa, gero jorratuko dutana diapositiba beresi batean, baina aurreratuko batzuet. Hizkuntza sozializazioaren paradigma. 80. hamarkadaren erdialdean, Estatu Batuetan hasi zen garatzen zenbait hizkuntzalari eta antropologo, oso arlo disiplinarteko araldeetatik, gu ez gaude ohituta antropologoak ikustera soziolinguistika egiten, baina Ipar Amerikan gure soziolinguistika egiten dutenak antropologoak dira. Hau da, Estatu Batuetan eta normalean mundu anglo-saxoiarrean ez, antropologiak soziolinguistika kezkak biltzen ditu, normaltasun osoz. Susan Gall, Nancy Dorian antropologoak dira, eta errapezala gurean aski bitxia da, ez da normala, ez? Orduan gero, sartuko nahiz bereziki ikermolde antropologiko horren barnean kokatuko genuken hizkuntza sozializazio paradigmaren ekarpenetan. Orai ikur dezagun, euskararen belaunez-belauneko jarraipena nola aztertu da gurean? Antzeko eran behar batzuet. Eta antzeko eran ditut, hemen ere bere izten aldirela nolabait bi hurbilkera. Alde batetik lan makro kuantitatikoa ditugu, eta hemen oso ezagunak eta hemen ez daude nolaz ere denak, baina aspaldikoak, Larrañaga egindakoa 86an adibidez, Siadekok egindakoa inbertze, Eusko Jaurlaritzak beratzeko inkestak eta lan makro kuantitatiboak, Sagardoik ere bere zitia aztertu hizkuntzaren transmisioa, gaur egun aditu ditugunak ere sartuko genituzke hemen. Eta hauek hartu duten nagusitasuna, soziolinguistika nazioartekoan bezalaxe, ikerketa soziologikoak izan dira nagusiak, hemen ere bai. Eta aldiz lan mikro kualitatiboak, hau da, gertakari honetara hurbiltzen direnak, bertze azterbide zehatzago eta kualitatiboago batetik uriagoak dira. Nik aipatuko dituzke Nafarroan egin izan direlakoz bereziki Sánchez Carriónena, Erize, gero Josu Iraolak egin zuen hizkuntza transmisioaren inguruan Pasaian, eta Hernández García, Hernández García, 2007an egindakoa zerrenda ez dago agortua, hemen sartuko nituzke bertze lan batzuk emozioen inguruan egin direnak adibidez, eta hor, Elortza, Suberdiola, Jauregi eta Paraukik gabeak ere eman duen tankera horretako lanak. Baina, nik gero aipatuko batzuet, gurean euskararen belauneko jarraipena aztertzeko moduari aragotitzen dizkiot inbertze elementu hobetzekoak edo gaur egun gertakari hori heltzeko nolabait gainditu beharrekoak, gero sortuko nahiz horretan. Baina lehenago ikusten dut, azaltuko zuen jagur
80. hamarkadaren erdialdetik Estatu Batuetan garatzen hasi zen hizkuntza sozializazioaren paradigmaren ideia nagusiak edo. Paradigma honetako ikertzaileak hasi ziren kezkatzen komunitate bateko kideak nola bilakatzen diren komunitate horretako kide. Eta prozesu horretan hizkuntzak duen garrantzia. Hau da, haiek ikertu dutena izan da nola diren haurrak sozializatuak hizkuntzaren erabileraren bidez, eta nola diren sozializatuak hizkuntza erabiltzeko. Hemen ere aipatezan da, ez? Ez du bakarrik hizkuntza ikasten, hizkuntza beti ikasten da jarduera, egoera zehatz eta emozio batzuei lotua gizarte arau batzuen bidez eta bar, ez? Orduan, hauek kritikoki begiratu zuten tradizio soziolinguistikoan modu bereixian ikertu izan ziren arlo horiek bereziki batera ez ikertzea, alde batetik. Nola ikasten dugun hizkuntza, eta berz alde batetik, nola bihurtzen garen komunitateko kide. Eta hori da, azken batean, prozesu beraren aurki egin beharra edo txapun beraren bi aldeak dira, ez? Bihurtzen gara komunitateko kide hizkuntzaren bidez eta ikasten dugu hizkuntza komunitateko kide bihurtzen garen neurrian, ez? Alde horretatik, hizkuntza sozializazioa, hau da, komunitate bateko kide, komunitate bateko kide bihurtzeko prozesu hori bizitza osoan luzatzen da, ez da mugatzen haurtzarora. Eta hori oso interesgarria da, perspektiba hori hartzen dugun momentuan hiztunen ibilbideak ikusten ditugulakoz. Eta momentu horretan gure soziolinguistikan hain garrantzia handitu izan diren zenbait kontzeptuk galtzen du indarra. Adibidez, ama hizkuntzarena, konstruktu ideologiko bat da. Baina, hauek erantzuten, bai, bizitza oso hartzen du prozesu horrek, eta gainera prozesu dinamikoa da. Ez da lineala, gora berak izan ditzake, elkar eragilea da. Gero, azalko dut kontzeptua oso importantea dagoz. Historikoen menpekoa da prozesu hau. Ezin da baldintza horitatik bereizi. Naiz eta baldintza soziohistoriko horiek bakarrik ez dute determinatzen. Tartean ze sartzen da? Tartean sartzen da hiztunen hautuak. Eta hiztunen erabakiak, ez? Metodologikoki, sobera laso hori naiz, handi-handika kontatzen baina ez. Metodologikoki hauek iraupen luzeko ikerketak proposatu zituzten, teknika etnografikoak erabiltzea, eta kultura arteko alderaketa xede zuten, xede konparatiboa zuten, ez? Bueno, paradigma hau bereziki gertatu zait niri baliagarria edo bereziki iradokitzailea izan zait, nire ikerketa egiteko. Nire ustez, guk hizkuntzaren, euskararen belauneko jarraipenari begiratu diogun modua irauli egiten duelakoz. Eta niretako aukera ematen dugu bertz ikusmolde ohikoetatik ikusten ez dituen gauze batzuk ikusteko eta gauza horien arteko elkar eraginak eta garrantzia ikusteko. Nola baite, ze ahek edo ze ezaugarri izan dituen gure tradizio soziolinguistikoak euskararen belauneko jarraipena aztertzeko. Normalean transmisio kontzeptuan edatu da ikerketa edo hizkuntza ondorengoen ganatze horretan, eta normalean haurtzarora mugatu izan dira,
eta hiztunen bilakabideari, bizitzan zehar egiten duten bilakaerari ez diote erreparatu. Bertze alde batetik, hizkuntzaren bi transmisio bide bereizi izan dira, transmisio naturala deitu izan dena, familian bidez egiten dena, eta bertze alde batetik transmisio kulturala deitu izan dena, eskolan gauzatzen dena. Bertze alde batetik, ikerketak etxera mugatu izan dira, ez badira bereziki egiten eskolan edo eskola arloan, etxera mugatu dira, ez? Eta ez dira uztartu, ez? Aurraren hizkuntza sozializazioan parte hartzen duten eragile eta eremu guztien arteko elkarreragina. Datu makrokuantitatiboak ez ohi dira osatu datu mikrokualitatiboez, eta nire ustez benetan ikerketa hauek dute garrantzia baldin eta osatu egiten baldin badute elkar aztertzeko ditugun molde ezberdinek. Azterketa makrokuantitatiboek izan dezakete osagarri kualitatiboa, esparru mikroagoetan eginda, eta alde horretatik ez dugu tradiziorik, falta dugu. Gurasoen euskara ezagutza irizpide nagusia izan da, ez bada bakarra, eta gurasoen hizkuntza gaitasuna elementu estatikotzat hartu hori da, eta ez prozesu gisa, eta ez dira hartu alde horretatik kontuan haurrek gurasoen portaeretan sortzen dituzten eraginak. Eta horiek oharkabean pasatu zaizkio gure artean garatu den ikerketa moldeari. Eta bakarrik hartu izan dena dira, aitamek nola egiten dioten aurrari, ez? Eta gehienez, igual aurrek gurasoi nola egiten dioten, baina berez, hortik adatagoko eraginak aretu gutiago aurren artekoak edo adibideen artekoak ez dira kontuan hartu. Orduan, nik gure artean egindako ikerketa batez ere makro kuantitatibo horiei aje horiek harrapatzen dizkien, ez? Eta nire ustez gaur egun euskararen jarraipena aztertzeak erronka epistemologiko batzuk ditu erarekin. Hau da, behartzen ditu gauze batzuk harrapatu behar izatera. Ezin dugu bazterrutzi, eta zer ezin dugu bazterrutzi edo zeri helduak dio gauza. Adibidez, euskararen jarraipena eta etena elkarrekin doazela. Euskarak iraundu, Nafarroan eta Euskal Herriko bertze tokietan, jarraipen hori hauitzatiz ez da etengabea izan, ez da lineala izan, eta etenak agertzen dira familietan, hiztunen bizitzetan ere agertzen dira hutsak. Eta errealitate horri ezin diogu aurre egin, ezin dugu hartu, baldin eta abiatzen baldin bagara, gurean ere erabili izan diren zenbait kontzeptuetatik, adibidez, erreproduzio edo ugalketa kontzeptuetatik, ezin dugu harrapatu hori. Euskal Herrian, Euskarak ez du iraun, Euskaldunek beti aur Euskaldunak hazi dituztelakoz. Hori garbi. Eta ezezko hori zenbat eta gertuagotik ikusi, orduan eta biribilago da. Hau da, ez dakit ulertu duzuen. Ez, Euskal Herrian Euskarak ez duela iraun guraso euskaldunek, betiko euskaldunek, beti aur euskaldunak hazi dituztelakoz. Hausturak gertatu dira eta josturak galera eta berreskurapena, etena eta estekapena, edo lotura. Orduan, kontzeptu bat hartzen duena, hizkuntzaren jarraipena,
molde sasi mekaniko batetik, erreproduzio batetik, hori etzaiku, nire ustez, etzaiku egokia, inondik inora. Behar dugu hartu, molde dinamikoago bat, jarraipenaren barnean, hausturak daudela kontuan hartzen dituena. Zertaz, nire ustez, dugun lana normalizazio aldetik da, esteka, haustura horiek estekatzea. Familietan ikusten direna, toki geografikoetan ikusten direna, gero azalduko dukorekin. Bertze alde batetik, euskararen berreskuratze prozesua hor dago, 70. hamarkadatik nolabait hasi ziren lehendabiziko zantzuak, adierazten zutenak galera, etengabeko galera den, Nafarroan ari naiz, Nafarroari buruz, ikertzaileek dokumentatzen zuten etengabeko galera hori ari zela iraultzen, ez? Eta gaur egun, uka ezina da, ez? Berreskuratze prozesu batean gaudela, mantxoagoa, geldiagoa, baina orduan, kontestu honetan, transmisio kontzeptua adibidez, kontzeptu horrek barnean duen adiera horrekin ez, norabide bakarreko prozesua, goitik dela doana, nire ustez horrekin ezin gara joan gaur egun gure haurrak euskaldun bilakatzen ari diren egoera guztietara. Zertaz, gure haur gehienek ez dituzte gurasoak euskaldun. Orduan, nire ustez, berreskuratze egoera honetan, hizkuntzaren jarraipena bertze kontzeptu eta bertze pentsamolde batetik irudikatu behar dugu. Betiko transmisio, ideia hori, bada norbait transmititzen duena eta bertze norbait hartzen duena, hori gainditzen duena, gure egoera konplexuagoa delako. Eta hiztunen heterogenetasuna nola bildu? Gaur aitu dugu kontinuum horren ideia, Jone Miner Hernandezek aipatu zuena, egia da, gaur egun ezin saika dezakegu euskararen gizarte realitatea gure tradizio soziolinguistikoa erabili izan diren, erruz erabili izan diren kategoria dikotomikoetan. Euskaldunak, erdaldunak, baserria, kalea, hiria, herria, hemengoa, inongoa, barnekoa, kanpokoa, ez digu balio banaketa dikotomiko gaur egun euskara den gizarte realitatea mintza eta askotarikoa sailkatzeko. Eta nik autu bat egin behar izan dut, ikerketa planteatzeko ze familia hartu, nik familiak bildu izan ditut eta haiekin landu. Ze familia hartu. Danak euskaldunak diren familia, guraso den euskalduna dituzten familia, guraso bat bederen euskalduna duten familiak, aurrak izatea da nolabaiteko katalizatzaile bat, horrekin berresten da Gulusterrak egindako ikerketa bikoteen hizkuntza aldaketaren inguruan, aurrek sekuleko eragina dute. Eta pasako naiz ari joateko. Eta hauek dira familien loto historiogramak. Familien loto historiogramaia belaunaldia ditu. Ez gara gelditzen gaur egun guraso eta aurre bezik eta ikusten dugu goiti-beti familia. Lehenbiziko amarrak dira, hau da, iguritakoak dira. Gorria noiz agertzen da, gorria da euskalduna, ez? Eta beltza,
euskaraz ez dakiena, hemen agertzen da guztua, beltza eta gorria. Horrek eran nahi du, gorria erdian dago, txikitan euskaraz bazekien, baina gero nagusitu zaio euskara. Hau da, gaztelania, hau da, euskaldun kamuts edo erdoildu edo ama hizkuntza galduxea izatera iritsi den euskaldun horietako bat, badira, lepo euskaldunetan. Orduan hemen ditugu belaunaldika, berra aitatxe amatxik, aita amak edo gurasoak eta seme alabak. Eta orduan familia bat horrela hartu beharko izateke. Kasu honetan, lehendabiziko bi familiak dira, ohartu zaret ez dela euskaldun beteak lehenagokoak, hau dira, denak euskaldunak, ez? Eta harremana, beziak ikusten da nola euskaraz egiten dutela denek. Baina ja, hemen ikusten dugu nola, zer da grisa? Grisa da, guraso den bat euskalduna izan da, hau da, euskararen transmisioa posiblea zen egoeratan gertatu ez dela. Bai? Txurian, ez da gertatuko zertaz, bi erdaldun baldin badira, ez dira gertatuko txuria utzi dut. Baina beltza da, noiz utxe egin duen, noiz ez den transmitutu posible izan da, ez? Eta ja ikusten dugu nola, hauek sortu ziren 20. mendearen hasieran, hauek sortu ziren 40 aldean edola, eta ikusten da, berez, gaurko aitatxe amatxien belaunaldian badirela erdaldun desente, ikuditaban ari naiz. Ja, galera, zuzen errantzuen Sánchez Carrione. Eldu da, gerra zibilaren ondotik, hor ja, gertatu zen haustura bat, ez? Eta, nahiz eta, kasu hauetan, nahiz eta guraso euskaldunak izan, ez zuten ikasi. Eta ziteken gurasoek txikitan transmititzea baino gero, aurraren sozializazioa segitzen dugu. Eta aurrak bilatzen du bere bizitza, gaztetxoak egiten du bere harremanak, eta bide horretan galdezake euskara. Dena ez dago gurasoen eskualde horretatik. Inguruak ere sekuleko garrantzia du. Eta hemen ikusten da nola, ez zuen transmititu, baina honek zer egin du, ikasi gero. Ikasi eta bere familia osatu euskaraz. Horrelako lanak egin du, zer du agian bitxiena? Horrelako gauzak, ez? Adibidez, linea hauek edo hauek, hau da, ez belaunaldi jarraituen arteko harremana bizik eta belaunaldi ez jarraituen arteko harremana aitatxe amatxek eta seme alabak eraten dugulari hizkuntza sozializazioa dela soziohistorikoa. Baldintza soziohistorikoi loturik dagoela, baldintza soziohistorikoak aldatzen baldin badira hiztunek aurren hizkuntza sozializazioen entzimian dituzten jokaerak alda daitezke. Iruñeko familien bloke historiograma, hemen ikusten dugu batez ere txuria, baina gero adibidez hauek, gurasoak erdaldunak edo euskaldun kamutsa, eta biek ikasi dute, eta horrelako lehenago ez dute eran ez, gezi honekin bidez ze adierazten dut. Aurren artean, aurrien artean nola egiten dute. Eta iruditakoan, gehienetan euskaraz egiten dute aurrek, beren anai-arrenen artean ez. Eta hemen aldiz egiten dute baldin eta gurasoekin ere egiten badute. Baina nik ikusi izan dudana da bikote bitarikoetan edo bikote mistoetan, naiz eta azterketa kuantitatiboek erran Nafarroan 177 euskara transmititzen duela, nire ikerketa kualitatibo honek ez du hori berresten. Irudeko erran mundu batean, bikote bitarikoek edo mistoek arazoak dituzte hizkuntza ondorengoen ganatzeko, da etxean aurrak euskaldun azteko. Euskaraz aurrak euskalduntzen dira, baina ez guraso euskaldunarekin duten harremana aski delako zerretarako. Inoraz ere. Horrek eran nahi du,
azken batean aurraren hizkuntza sozializazioan eragingarri guztiak hartu behar dituela kontuen. Eskola hor dago, eta gero noski laguntzen du etxean baldin badu guraso bat euskalduna. Baina kasu oso zehatzetan, baizik litzateke aski izanen, guraso toki erdaldundu batean, guraso bakarra euskalduna izatea, aurroiek euskaldunazteko erdaldun hasi bezalaxe edo parean, ez? Hau da, nik uste dut, hau bezalako gertakari batean, gelditzen dela agerian zer beharrezkoa ditugun ikerketa kualitatiboak, edo makro-mikroa osatzen dutenak elkar. Etzenaz, oso argazki desitxuratu izateko arriskua dugu. Orduan, nik uste faltatu dela errandatzuet, ez? Bukatu berria dut ikerketa eta nik uste perspektiba faltatu dela pixka bat, biltzeko ondorioak, nola labur bildu, saiatu naiz, baina barkatuko idazue ez badira zehatzak, ez badira argiak, Nafarroako euskararen historia hurbila ez dela lineala edo etengabeak, hori argia agertzen da. Ikusi dugu bezale bakarrik herrien arteko haustura horiek, ez eta familietan, hiztunen ibilbideetan. Belaunaldi berriak euskaldun haztea prozesu oro-hartzailea da, holistikoa da, eta eragingarri askotarikoa eta baldintza soziohistorikoei lotua. Nik Ituritan egitako azterketan ikusi dut, 70. hamarkada horretan, euskara galbidean ari zen, galtzen ari zen, ja horrek ez zuten ikasten. Nik egiten dudanik erakurketa, elementu guztiak ikusite da. Iruritan euskara etzen galtzen ari. Familia bidezko transmisioak huts egin zuelakoz. Euskara galtzen ari zen, aurrek etxean eta gurasoekin baizik ez zuten erabiltzen eta ikasten euskara. Eta oso ezberdina da irakurketa, Ulertu duzue? Ez da bakarrik familiak ez zuela transmititu, baizik eta aurroiek euskara ikasi eta erabiltzeko aukera mugatzen zitzaiela etxera. Hortan zagon benetan gabezia. Aldiz, pentsatzen aldugu, Iruñean egitako azterketan, ez? Iruñekon egiteko azterketa horretan, bada kasuren bat, bastango familia bat, kasualitatez, ara joan zena bizitzera, eta orduan, 70. hamarkadan sortutako alaba, gurasoak euskaldunak zituen, ez? Eta hil, eta horra, eta gero amarekin ditu, eta gian horrek ere agurtu zuen pixka, kontu da. Eskolatu zen erderaz, Iruñean, beak euskara zuen ama hizkuntza, baina ja, eskolatik hartu euskara, hartu erdera, etxera eraman, eta ja amarekin hasi erderaz, ez? Orduan, kasu horietan adibidez, etxea ez bazen aski izan, 70. hamarkadako Iruñean, hau horiek euskara txikitzeko, familia hizkuntza txikitzeko, pentsatzen aldugu gaur egun ere eskola ez dela aski aurrek hizkuntza txikitzeko. Hau da, ez badugu hartzen prozesua bere osotasun eta bere oro hartzailetasun osoan irakurketa oso partzialak izanen ditugu. Familia zen aski izan, bai, eskola ere ez da aski izanen. Elementu gehiago daude, eragingarri gehiago daudelako. Prozesu dinamikoa da, bizialdi oso hartzen duena, aipatu dut ez, hizkuntza gaitasuna, ikusi ditugu autobiogrametan nola borritzen, zuritzen, borritzen, eta euskaldunek euskararekin eratzen duten harremana denbora zalda daiteke. Ez da beti batekoa, ez da beti moldekoa, modakorra baizik. Eta aurrak euskaldun bilakatzea prozesu elkareragilea da. Ez da bakarrik gurasoen eraginez lortzen den zerbait. Gero ikusiko dugu aurrak ere
aurrak prozesu honetan direla eragile aktiboak, ikusi nuen, iruritan euskara galtzeko aurrek izan zuten eragina. Eskolako erdara eraman zutelako etxera, eta orain ere, ari gara, urkintzako lagunek kontatu duten bezala, ere gara bertzea planteatzen, ez? Eskolako euskara eraman dezakete etxe. Errandazuet, ez dugule adibide haunitz, beren transmisio naturala berrinkartu duten hizkuntza komunitateena. Baina badugu adibide bat, hauski dokumentatua, hebreerarena. Hebreeraren kasuan, hebreeraren sendotzia edo benetan indarberritzea 20. mendearen lehen hamarkadetan gertatu zen. 19. mendearen bukaeran eta 20. mendearen lehen hamarkadetan. Gero etorriko da, Israelgo estatua eta dena hori oso zondorengoa da, baina 20. mendearen hamarkadan prozesu hori historiografizatu dutenek erraten dute, benetan hor hebreeren kasuan gertatutako jauzi handia, great leap erraten dute hori, benetan jauzi kualitatibo handia hizkuntzaren biziberritzean gertatu zela ikusen ere, eskolan bigarren hizkuntza gisa aurrek ikasten zuten hebreera hori etxera eraman zutelaik, edo eta karrikara, eta horrek ekarri zuen gurason belaunaldian indartze bat bigarren hizkuntza gisa ikasia zutena, sinagogetan eta etxekotzeko, ez? Etxeko hizkuntza bihurtzeko. Nik uste dut guk prozesu hori egin behar dugula eta alde horretatik ezin dugule pentsatu gure eskema honetan aurrak direla elementu pasibo batzu eragin behar du aurren gainean eta nolabait haiek eraginek jaso ezik ez dutela egiten. Orduan, aurren egintzailetasuna kontuan hartzea, agentzia hori, ez? Euskarazko sozializazioa ez da prozesu mekanikoa, eran dugu, ez da oharkabea ere, gure egoeran euskara bezalako hizkuntza gutxituek bermatzeko bere belaunaldi berriek hizkuntzaz jabetuko direla eta bere eginen dutela, hor guraso, familien, eskolen, elkarten, komunitatearen benetan lan kontzientia behar da. Gurean ez da, gauze bat ustera duguna, bai, prozesu natural, gurean, bai, oso naturala izanen da, baina atzean autokonstienteak daude. Gurasoen eta ez bakarri gurasoen komunitate, hizkuntalde guztien erabakimen eta autokontziente horietan funtsatua dago. Hizkun batzuek euskararen aldeko auto egin dute, hizkuntza beretu dute eta horren gainean identitatea eratu. Hemen begitu bibliografien zea horretan, diapositio horretan, baina iruritan zea aurkitu nuen, eta iruñan antzera, ez? Etxean, txikitatik euskara ikasi zuten gazte batzuk, deribilatu zutela euskara ikastea, euskaldundu ziren. Horietako batzuk euskara ikasi eta hizkuntza eraman zutela harremanetara, sartu zutela beren bizitzetan. Horiek aitamatu zirelarik orduko jazuten nolabait beretua euskara, beretakotua, eta horrek eragin egin zien aurren hizkuntza sozializazioaren aintzinean hartutako erabaki ez. Euskaraz aztea, familia euskalduna osatzea. Prozesu horretan, hiztunen identitate eraketa bat gertatu da, autuz, nahi izan dutelakoz, ikasietako bigarren hizkuntza horren gainean. Hau da, beren bizi ibilbidetan hiztunek euskararekin eratu dituzten atxikimendu eta harreman horietan, funtsatzen da, gero aurrak izatean, nola nahi dituzun, ze hiztun mota nahi dituzun aurrak, ez? Horrekin duzer ikustekoa. Hiztunek euskararekin eratzen dituzten atxikidurek,
edo vinkulazioak, edo harremanek, ez? Seme alaben hizkuntza hasiera, hizkuntza sozializazioan, jokatzeko moduan ondorioa dakarte. Unean, hizkuntza aldetik sozializatzeko ereduak aldatu dira 70-tik orain arteo. Zorionez, horrek erran nahi du berreskuratze prozesuan. Gaudela, ez? Eta aurrak euskaldunazteko portaerak dira hain justu euskararen belauneko jarraipenari bide ematen ari zaizkionak. Guraso horiek, 70ean sortu, horietako haunitz euskaldun du eskolan edo gaztetan, horiek ari dire gaur egun, Iruñen adibidez, aspaldian, urruti joan beharko ginduke historioan, ez dugun gertakari bat ikusteko. Eta da, aurrak etxean euskaldun nazten ari direla, ez? Horiek ari dire bermatzen. Eta horiei esker, ari da, bitaka leku ezal munduetan egoera iraultzen. Orduan, hiztunak euskararen jarraipenean eraldatzaileak dira. Eraldatzaileak. Eta umeak ere eraldatzaileak dira. Lehenago aipatutako ideia horrekin lotuta. Aurrak ez dira lehengoen gandik heldu zaien balizko ondare baten jarauzle edo herederos edo oinordekoak. Ez. Aurrak ez dira ezeren jarauzleak. Hizkuntzaren historiaren eratzaileak dira. Aurrek eginen dute beren autua, aurrendako hizkuntzera baliabidea. Eta alde horretatik bermatu behar zailena da gizarte aukera egokiak baliabide gisa ikusteko hizkuntza. Baliabide handiz gauzetarako. Gizartean txartatzeko, lagunak egiteko, gozamenetako, ikasteko, nahi duzun musika eta talde segitzeko. Alde horretatik gurasoek nola aurrek ala? Ez. Aurrak ez dira gure autuen oinordekoak. Edo hasiera batean agian, edo beren bidea egin dute. Eta belaunaldi berriak mintzaira aurrean sozializatzeak familiaren eta ingurunearen eragin kontzientea eskatzen dela, deia hori aipatu dut. Euskarak iraudezan belaunaldi bakoitzak mintzaira bere dakotu behar du. Eta horretarako gizarte aukera egokiak beharrezkoak ditu baitezpada. Ezin bertzez. Hau da, hizkuntzak irauteko belaunaldi bakoitzak beretu behar du, bere egin behar du. Hori dago ideia mekaniko ez. Eta zein da erronka, horretarako gizarte balitza egokiak ematea. Eta ja, akitzeko, nolabait, bero bat baitzut oraindik ez, saiatunez, ekarpen nagusia laburdu izen. Nire ikerketak nire ustez teorikoki zer dakar, hizkuntza sozializazioaren paradigmaren baliagarritasuna frogatu duela, paradigman interesgarria zaiko hemen lantzeko, erreproduzio eta transmisio kontzeptuen mugak gainditzen dituela eta euskararen belauneko jarraipenari ikermolde berri batez heltzea proposatzen dugula. Metodologikoki ze ekarpen, etnografiaren egokitasuna agertzea, biografia teknikaren bakatu akatsak, batatxean zaharratakak egin duen da. Biografia teknikaren baliagarritasuna frogatzea eta hurbilpen orohartzailea. Ez dut aipatu, baina nik kontuan hartu dut oso ongi bai Machines de Luna, bai klusterrak eta azkeneko urteoketan gaztetxoan erabileraren azterketetan erabili izan den eredu dinamiko anitz hori maila makro, mikro eta individuala edo ideolinguistiko edo norbanakoarena. Oso baliagarria iruditzen zaio eta disiplinaz gaindikoa. Eta aztergaiari dagokionez, euskararen jarraipenaren izaera holistiko eroratzailea, dako funtsezkoa da, hiztunen bizi bilakaerari begiratzea, hizkuntza gaitasuna egoera baino prozesua delakoz, eta hizkuntza baliabidetzat
ikustea, hiztunak ingurunean kokatu eta agertzeko erabiltzen dutena. Eta lehenago aipatu dudan ere, nire ustez, ikerketan aritzen garenok gainditu pixke bat dagoen amildegi hori ez, ikerketa makroak eta ikerketa mikroak ikustut uztatu bat ikigula urbilkerak. Nirako, bere garria esken duen.